eta ongi etorriak magazinera bertzegun batez. Gaur martxoak 9 dugu, hortzeguna, eta gaurkoan ere bi elkarrizketa interesgarri ekarri dizkizuegu. Lehenik eta behin, Mintzodromoaren bigarren edizioaz solastuko gara. Mintzodromoa martxoaren 23an egingo duten ariketa, solas lagun moduko bat, hementxen Iruñean euskara ikasten ari den eta euskara egunerkoan erabiltzen duen jendea elkartu eta tartarrean jartzeko, tartarrean modu goxoan, pixkat hori da. Haiek erabili duten lema eta kontatuko digute, ea hau zertan dantzan horretarako, euskaltegietako bi langilerekin egonen gara, Ainhoa Madariagarekin eta Erik Bergantzarekin. Haiek kontatuko digute, askoz hobe zertan datzan Mintzodromoa. Bigarren elkarrizketan berriz, atzo 8 izan zenez, feminismo kontuetaz arituko gara, edo horren aritik ekarriko dugu elkarrizketa. Izan ere, sarek 8 baliatu zuen emakume presoen inguruko hausnarketa bat plazaratzeko. Nolabait ere, azaleratzen emakume presoen egoera, euskal emakume presoen egoera zein den, eta zergatik azpimarratu behar den haien baldintza, nolakoa den espetxean generoak ere bai, eragiten duelako presoen kasuan. Bi elkarrizketa hori ez gain, askaitezen betiko edukiekin. Lehenik eta behin, efemerideak. 1932 urteko martxoaren 9 zen, Irlandako estatu librea sortu zen eta Eamon de Valera izan zen presidente. 1953an, Bobby Fischer, estatu batuar xakelaria jaio zen. 1959an, Barbie panpinaren lehen merkaturatzea izan zen, eta 1984ko martxoaren 9an, Charles Bukowski, estatu batuar idazle eta poeta ezaguna hil zen. Gaurko lerroburu nagusiak. Denon bizitzak erdigunean lelopean mobilizazio handiak egin dira Euskal Herrian zehar martxok 8 emakumeen langilaren nazioarteko gunean. Greba feminista orokorra udazkenean eginen dela iragarri du mugimendu feministak. Nafarroak berdina saria eman dio Kofini berdintasunaren aldeko borroka Nafarroko txoko guztietara eramatagatik. Nafarroko gobernuak 2022an erretiratutako 26 suhiltzaileak aitortu eta omendu ditu. Gobernuak Carlos Hirugarrena gurutzea eman die 7 pertsonari Nafarroaren garapenari egindako ekarpenagatik. Nafarroko sozietate publikoek 70% baino gehiago murriztuko dute behin-behinekotasuna 3 urtean. Leireko monasterioren bisitagunearen handitzea inauguratu da. Iruñeko udalak 5 emakume aintzatetsi ditu martxoaren 8an emakumeen nazioarteko egunean gizarte, enpresa, kirol eta kultura aurrerapenari egindako ekarpenagatik. Udal zentro komunitarioak irisgarritasuna hobetzen dute bere aretoetan erabilgarritasuna online konsultatzeko aukera emanez. Iruñeko udalak Iruñeko gazte musika taldei laguntzen die ensegu bonuen deialdiaren bidez. Ekintza honen profesionalak ez diren musika taldei ensegu lokalak erabiltzea erraisten die. Ea zer dagoen, agenda kulturalean. Gaur hortzegunean, atxaldeko 7etan, irri-ziklo humorezko zikloren barruan, Improfestak zigoa lana. Eserlekutik erortzeko moduko estena divertigarriak eta trikitilari baten atzak bezain arinak izango direnak. Atxaldeko 7etan, Zazpi tabernan, Izaro Bilbao, Arostegi eta Ainara Leregi Aranburu, Mikel Etxezarrieta Lasa eta Beñat Astiz Isasi, eta baitere Endika Legarra Nuin eta Eukene de los Aires, Amundarain izanen dira bertso olariak. Unai Irigarai Osez izanen da gai jartzailea. Hortziralean, martxoak 10 beraz, haien EPak aurkeztuko dituzte Baizera eta Burutik taldeek Totem aretoan eta haiekin batera izanen dira Etxekalte taldeko lagunak. Kontzertua atxaldeko 8etan hasiko da, sarrerak 10 euro Totem aretoaren webgunean eta herriko tabernan eskuragarri. Larun batean, Berriozarko entzun aretoan atxaldeko 6etan zuhaitzak landatzen zituen gizona, antzezlana gorakada konpainiaren eskutik.
Eta igandean, Adriana Olmedoren txiki antzezlan atxaldeko 8 Mutiloako kultur etxean. Konfiantzaren galeraz eta adiskidentzaren balioaz gogoeta egiten duen abentura bat da. Gluk, familia osoarentzako antzezlan berri bat aurkezten du, elkar bizitzaren alde egiten duen abenturazko istorio bat. Munduari itzulia 80 egunetan, atxaldeko 6etan Antsoaingo antzokian, sarrerak 4 euro. Eta igandearekin atkitzeko Itziar Ituño eta Ramon Agirrerekin hobe isilik antzezlana, Zizur Nagusiko kulturretxean atxaldeko 8etan, sarrerak 10 euro. Goazen baitere gaurko egunkarien azalekin. Diario de Notiziasen kasuan, argazki handi batean, Gazteluko plaza nagusiak atzoko 8M manifestazioa amaitzean zuen itxura. Izenburuan feminismoak bat egiten du kaleetan. Milaka emakumeek eskatu dute zainketan banaketa desorekatua iraultzea. Euskal Herriko mugimendu feministak greba orokorra proposatu du. Foru Aldundiak emakume feministen koordinadoreari omenaldia egin dio. Eta Sánchezek Podemosekin duen krisia geldiarazten saiatzen da. Baldin da bakarrik baietz legearen testu inguruan. Berri gehiagotan, Marlaskak Beaumonten espioitza argitzeko konpromisoa hartu du. Eta Erize, epailea, ez dator bat sexu erasoengatik egindako beherapenarekin. Diario de Navarran, lerroburu nagusian, EAEko pizgarri fiskalek zinema mehatxatzen dute Nafarroan. Foru erkidegoak galdu egin du filmaketak hartzeko lehiarako abantaila. Argazkian berriz emakumezkoen osasunako jokalarien argazkia. Izenburuan taxoaren beste kopa bat. Osasunak eta atletikek gaur arratsaldean jokatuko dituzte erreginaren kopako final laurdenak. Eta bertze berri batzuetan, berdintasunaren aldeko martxetan gobernuaren haustura ikusten da eta Nafarroa emakumeen eskubideen alde kalera bota da. Gara egunkarian, argazki handi batean Bilboko udaletxearen inguruak jendez bete ziren atzo atxaldeko mobilizazioan. Izenburuan, martxa feminista jendetsuak horizontean beharrezko aldaketa eskatzen. Mobilizazio handiko egun berri batean Euskal Herriko mugimendu feministak iragarri zuen eskubideen urraketen aurkako borroka antolatzeko prozesu baten hasiera eta agendan greba orokorren aukera finkatu zuten. Berri gehiagotan, Marlaskak Beaumonten espioitza gaitzetsi du eta zamaketariek Baionako portua blokeatu dute. Berria egunkarian argazki handi batean ere bai Bilbon elkartutako jendetza. Izenburuan, bultzada bat zaintza eskubideari. Mobilizazio jendetsuak egin dituzte Euskal Herri osoan emakumeen nazioarteko egunean. Mugimendu feministak grebara deituko du zaintzarako eskubide kolektiboaren alde. Sexuan oinarritutako bazterketa zigortzeko eskatu diete nazioarteari, baitere, eta Macronek proposatuko du Frantziako konstituzioan sartzea abortatzeko eskubidea. Berri gehiagotan, Eusko Jaurlaritzak sustatuko du gizarte zaintzako sistemen pisu handiagoa hartzea erakundeek. Eta erretreten erreformaren aurka, greban segituko dute Ipar Euskal Herriko sektore batzuetan. Eta Euskal Herri irratian, trafiko eskumena bere gain hartuko du Nafarroak uztailaren batean. Trafiko eskumenaren transferentzia gauzatzeko akordioa lortu dute Nafarroak eta Espainiak. Egun historikoa da, nabarmendu du Maria Txibite presidenteak. Alboko berrian Paula Garzia mugimendu feministako kidearen hitzak, ezinbestekoa da zaintza eskubidea kolektibo bihurtzea. Eta azkenik, Arrazagatiko zapalkuntza gehigarria salatu dute. Gaurko eta biharko eguraldia, gaur haizea hego-mendebaldetik eta arratsaldean zaparrada sakabanatuak. Haizeak indar apur bat galduko badu ere, haizeguneetan boladaka gogor jotzen jarraituko du. Arratsaldean baliteke ordu pare batez kostaldean haizeak ipar-mendebaldetik jotzea. Goizean hodeiak eta ostarteak Nafarroan hodei gehiagorekin, baina eguerditik aitzinera egoera zertxobait ezegonkortuko da. Mendebaldetik iritsiko den fronte ahul batek hodeigune trinkoagoak bultzatuko ditu eta lurraldean sakabanatuta zaparrada batzuk botako ditu eta baliteke lekuren batean ekaitzak jotzea. Maximoak 20 gradu ingurukoak izango dira kostaldean eta 18-19 gradu artekoak gainerako lekuetan.
Eta bihar, epel arratsaldean eta giro argiagoa. Goizean kantauri isurialdean, batez ere ekialdean zerua lainotuago egongo da eta balitekean hemenka zertxo bait bustitzea, gauza gutxi. Eguerdirako ordea, hodeitza arindu eta arratsaldean hodeiak eta urdinguneak tartekatuko dira denean. Haizea, hego-mendebaldetik ibiliko da, egunaren lehenengo zatian, itsasertzean mendebaldetik eta tarteka bizi ibiliko da. Maximoak ipar partean 20 graduren bueltan edo hortik gora geldituko dira eta 15-18 artekoak izango dira gainerako lekuetan. Iruñerriko bigarren mintzodromoa antolatu dute eta martxoaren 23an ospatuko da. Bigarren mintzodromoa, zer den? Nik ere ez dakit sobera ongi, beraz, horretaz aiz gehiago jakiteko, bizket ulertzeko zertan datzan mintzodromoaren kontu hori, bertako antolakuntzan ibili diren bi erakundetako kideak ekarri ditugu. Gaurkoan alde batetik Ainhoa Madariaga, Zubiarte Euskaltegi Publikotik, eta baitere Erik Berganza, Iruñerriko AEK-tik, beraz, lehenik eta behin agurtu, Ainhoa, arratsaldeon. Arratsaldeon, Gorka. Eta Erik ere arratsaldeon. Mil esker, gurean egotegatik hemen. Mintzodromoa erraten genuen, ni, ez naiz Iruñetik ibiltzen, ez nuen ezagutzen. Ainhoa, zer da, olaitz gutxitan mintzodromoa? Da bigarren edizioa, orduan oraindik agian ez da aski ezaguna, baina, labur bilduz, mintzodromoa da euskaraz aritzeko ekimena, bai? Ekimen hau Iruñerko AEK, IKA, Iruñeko Hizkuntza Eskola, mintzakide egitasmoa eta Zubiarteren artean egin dugu, eta hori da, labur bilduz euskaraz egitea, bai? Euskaraz egiteko ekimen bat, beraz, Erik, zertan zehazten da, zer egiten da, 23 horretan? Bai, iaz, lehendabiziko edizioan adidez, 100 lagunetik gora bildu ginen, eta lauko mahaietan zere ginen, oso egituen parte hartzaileak, eta 3 gairi buruz hitz egiteko aukera ematen zaie. 4 lagunetako mahaietan eseti lehendabiziko gaiari buruz aritzeko, eta rotazio mugimendu baten bidez, parte hartzaileak eta mahaiak aldatzen dira. Hurrengo gaian, bigarren gaian, beste lagun batzuekin egongo zara hizketan. Eta, hola, 3. gaiarekin. Beste mugimendu bat, beste mahai batera joango zara. Mahai bakoitzean gai bat? Bai. Mahai bakoitzean ez, aldi bakoitzean gai bat. Aldi bakoitzean gai bat. Hori da, 15-20 minutuz, mahaiz aldatu, eta beste gai bati buruz, beste lagun batzuekin. Adibidez, ideia bat egiteko, ganden urtean ze gai jorratu ziren, horitzen zarete? Zut buruan, Joan den urtean, bazen zerbait bidaien inguruan, edo pixkat bidaiak eta gastronomia eta lako zerbait. Bai, oso hurbileko gaia dira, edo nork izan dezake... Euskara ikastearen arrazoiak, parte hartzaile guztiak euskara ikasleak dira. Oro har B2 mailatik gora behar dute jariotasun pixka bat izan, ez da berri-berritan hasi den bat, ez da egokiena, behar duzu gai izan, jariotasunez aritzeko, eta gaiak hori Erik ez dioen bezala, hurbileko gaiak ez dira, hausnarketa handikoak, nolabait ez da pixka bat sortzen dutenak, ez gehiegi ere, ez dugu inorrola sumindu nahi, baina, eta Erikek zioen bezala, batez ere bada, mugimendu hori egiten dugu alik eta jende diferente gehiekin edo gehienarekin egoteko, orduan, hori da mugimenduaren arrazoia, ez da kuadrilla bat egotea 4 horiek elkarrekin eta 3 gairen inguruan ez, hain zuzen ere mugimenduak dira horretarako, bai. Tron pertsona inguru, bada andana bat, azkenen hor? Bai. Eta gero akta bat biltzen da eta gauz horiek, ez? Bueno, egia da, joan den urtekoa izan zen arrakastatsua, izan zen lehenbiziko aldia egiten zela. Urrian izan zen orduan, eta oraindik ere musukoa jantzita genbiltzan, eta urten printzipioz pentsatzen dugu data igual hobea dela, zeia martxoan, Euskaltegiak ere ja martxartuagoa. Bai, udaberria hurbilago. Bai, osteguna da, gero jendea
daiteke pintxo pote egitera. Eta hoi, arratsaldeko 6:30 hain dugu alik eta jende gehien edo hurbildu ahal izateko. Orduan, bueno, pues... Bai, egia da oso ekimen polita izan zela. Bai. Bai, zu diozuna, maiz aldatzen zaren horretan aukera duzu lagun gehiagorekin egoteko, eta azkenean helburua da elkartzea eta jendea ezagutzea, euskaldunak ezagutzea, batzuek igual ez dute sare hori ikasle askok edo igual ez dauka, edo ikaslea ez den horok, igual ez daukan norekin hitz egin batzutan, edo Iruña bezalako hiri batean, non egin euskaraz, norekin, hemen, dintzat. Bai, eta adinak ere hasten dira, ze, karo, mugimendu horietan ez dugu bat ere kontrolatua, ez, bakarri bakigu, bat zenbakia duena mugituko da mai bat arata, bi duena bi mai aratago, eta karo, alako taldetan suertatzen aldira bai genero aldetik, bai adin aldetik oso talde anitzak eta bueno, hori ere polita da, ez, gai diferenten inguruan, hori ez, ze iritzi duen 20 urteko mutil batek, edo 60 urteko emakume batek, edo, bai. Bueno, orokorrean euskaltegietan gertatzen da pixketa hau, ez? Egoten da kristitoen hor aniztasun, ez dakit, ederra. Bai, egia da, bai, ohituta daude horretara, baina, bueno, kasu honetan, ez dakizu. Osea, da momentuan, hasten zara, eta lau elkartu dira, normalea behin nahiko diferenteak, ez duten elkar ezagutzen. Lotxak kendu, hori bai? Bai. Aldela bai. Bai, eta gainera lotxa galtzea da euskara, edozein hizkuntza ikasteko moduriko berena. Zuzentasuna bilatzen duenak, ez beti olako horrek ez dakit ikasiko duen, baina noi da hitz egitea, ez, hori argi dugu. Bai, hori da garrantzitsuena. Egin behar duzu. Erraten zenuen, Erik, nolabait ere, honen hartzailea bai dira ikasleak. Hau da, ni joaten alnaiz edo printzipioz ikasleak? Jakina, bai. Hombre, gure fokoa ikasleengan dago, azkenean, heldu hon irakaskuntzan ari garelako, baina ekimena zuzenduta dago, edo zein euskalduni, bai. Azkenean ikasleekin mugitzen gara, baina deialdia luzatzen diogu edo zein euskalduni, bai. Erik, aipatzen zenuen, helburuetako bat izaten aldela, ez? Hori, ikasleak berak elkartzea, aipatu dituzu gauza batzuk, baina, zein errango zenuten dela mintzodromoaren, ez dakit ez, xedea, ze bilatzen duzu honekin? Igual zen nagusia euskara kalera ateratzea, zabaltzea, eta euskaldunon arteko sare antzeko bat osatzea. Ez dakit sarea hitza den, edo bai elkartzeko aukera edo aitzakia bat. Bai ikasleak eta bai ikasleak euskaltegietatik edo geletatik atera, ikasleak ez diren edozein euskaldunekin elkartzeko aukera ematea, eta ikustaraztea nolabait. Zuek ere gaten zute irakasleak, por cierto? Gaten zate hor? Hitz egiten ez, printzipioz, ez bada igual talderen bat betetzeko beharra badela, ez du ere inori zitu nahi ez, alabalako bat. Baina, bai, antolakuntza lanetan, bai, hori biliko gara. Badaiteke baten bat izatea. Esertzen bagaraz dugu esango, hori da, igual inen dugu akatzen bat propio, disimulatzeko. Bai, eta... Claro, bertzen ez jendea beltura komplejautua, ostrani, gaizkinu. Bai, gauza polita da, ez, pentsatzea, igual, egun lagun baino gehiago elkartuko garela, ez, Iruñeko alde zaharrean, autobus geltoki zaharrean, euskaraz aritzeko, ez, hori, bueno, nolabait ere Iruña euskalduntzeko eta, ez, hori, eta hortik aterako gara gero, eta polita da, ez, batzutan, igual, jendeak ez daki benetan zenbat euskaldun garen, eta zenbat jendeari den haiek bezala ikasten, eta batzutan prozesu gora beratxoak izaten dira, ez, exigenteak, eta jo, pues, zaki talde emozionala ere badu, ez, jo, behitu zenbat jendeari den, ez, ni bezala, eta... Pizgarria izan alda, ez da? Bai, hori da, hori da xedea ere bai, ez, bakarrik hitz egitea noski, baina, bueno, hori da, piztea gogoa, eta motivazio puntu bat, ez. Gero, aipatzen zenuten, kontuetako bat ez, izaten dela, izanen du bere izena hori, ze inguru duzun euskaraz aritzeko, ez? Euskal ingurune bat duzun, ala ez, eta hori bai orokorrean dela euskaltegietan sustatzen den zerbait, ez da? Pentsatzen dut, bakoitzak pixket bere modura, baina orokorrean bai partekatzen dutela euskaltegiek, haizu, euskara ez da bakarrik euskaltegian gelditzen, ez da bakarrik liburu testuan, ez? Testu liburuan,
baizik eta hemen helburua da solastea, eta batzutan horretarako garrantzitsuena ez da inbertze ikastea ditzak edo beste, baizik eta izatea inguru bat non honetaz hitz egin, ez? Bai, hala da, jakina. Aukerak izan behar ditu zein ikaslek, ahalik eta zenbatean gehiagotan edo aritzeko, eta bai ez, eta jende euskalduna ezagutzeko, egia da, asko etortzen direla euskaltegitara, hain zuzen ere badutelako inguru euskaldun bat, eta haiek ere horren parte izan nahi dutelako, baina batzuetan gertatzen alda, segun nongoa diren edo, aukera gutxi, benetan egiteko, eta bai. Gauza praktikoagoak, Erik, ze ordutan egon behar da eta non? Arratsaldeko 6:30, apur bat arinago, eskatuko diogu parte-hartzaileei agertzeko, 6:20 aldera edo, autobus geltoki zaharrean, eta ekimenak iraungo du ordu terdi baten bueltan, akaso 2 ordu asko jota, eta... Bai, berez solasean ordu bat inguru arituko dira, 3 gai eta 21 minutu ezakit iritsiko den, gutxi gora bera. Baina, ekimenean izango ditugu gauza gehiago, bukaeran izango dira zozketak, eta, gauza polita geldituko dira. Bai. Ganden urtean, adibidez, giro sentsazio honekin jendea gogotsu atera zen? Zango genuke baietz. Bai. Orokorrean oso gero atsegina izan zen. Gero, galdetu genien, balorazioa egin genuen parte-hartzaileekin, jaso genituen hobetzekoak eta hien ekarpenak eta orduan saiatu gara aintzat hartzen esandakoak eta jasotakoak, orduan espero dezagun mundu guztia pozik agertzea eta ateratzea hortik. Bait ere, bertze afera praktikoak, ez dakit izena eman behar den honetan parte hartzeko aldez aurretik? Bai. Kartelean agertzen den helbidean edo QR kodean, bai, eta berez martxoaren 17 baino lehen. Hori eskatzen ari gara, gero denbora izateko astebeteko epea antolatzeko, eta orduan bai, animatzen dugu jendea izena ematera. Hori da. Bai, eta guk pixka bat eskatzen dugu pixka hori antolatzeko, alik eta, ez dakit lasterra, baina egun batzuk izatea hor. Baina jendeak, ez dakit, besatzen dugu Googleen jarrita gertuko dela, gure QR-a... Bai. Elbidean ez dut buruan, bada galdetegi hori eta... Elbidea da labur.eus/mintzodromoa 2023, bai. Bai, horrekin egualdea bilatzen. Mintzodromoa ez, jarrita bilatzailean. Bai, jarrita gertuko da. Baina, izena ematea bai, martxoaren 17 arte, bintzat, hori erraten zutena. Baita ere, Erik, bertze kontu bat erraten genuen, kartel deigarri bat duela, ez dakit kolore aldetik edo behintzat kaletik pasatzen bazaratxak, gelditzen zara horrekin. Ez dakit nork egin duen Erik eta zer kontatzen aldi guzun horretaz? Bai, neronek. Posten naiz, deigarria bada, bai hori zen helburuetako bat behintzat, bai iazkoarekin ere nolabaiteko harremana edo kohesioa izan zezan ere bazen helburua. Kolore deigarria, bokadilloak edo iritzien isla edo tartar horren isla izan zedila hori bazen asmoa. Horren, lortu bada, deigarri izatea bintzat. Kartela arroxoia ikusiko dituzu, kaletik, seguro ere bai hortik daude pegatuak, eta sareetan ere bai. Eta orain erraten zenuen tartar goxoan, Ainhoa, hori izan da zuzen ere, ez dugu aipatu oraindik, aurtengo leloa, ez da? Bai, iazkoa ere bai, okerrez banago, bai, hori da, tartarrean da, jendeak ere ikas dezan hitz hori, oso polita baita, tartarrean, solasean, eta bai, segitu dugu, lelo berberarekin, pixkat kartelenarekin ere ala izan da, bigarren edizioa izanik, nahi genuen, Erik ekerran bezala, kohesio puntu bat, eta agian hemendik 10 urtera izanen gara aldatzeko puntuan, aski ezaguna baldin bada ekimena orduko, baina bai. Gainera atsegina da, ezta? Tartar gozoan, hori da helburua. Tartarrean aritzea eta gozo egotea eta... Bai, gozo, presiori gabe, akatsak egin daitezke noskiz, ikasten dira. Akatsa gure laguna da. Hoi da, bai, eta... Nik sentsazioa joan den urteko izan zen oso positiboa, bai. Ni aritu nintzen, solasean, zen beharrezkoa zen, eta haiek etzekiten, eta hoi da, eta polita. Eta ikusten duzu jendeak dituen motivazioak, euskara ikasteko,
Eta nik uste dut hori partekatzea oso polita dela. Eta berazko dira mezu positiboak, ez da? Euskararekiko, Bazen gozo egotera, hizketan, euskarak hori ematen du. Nire zitzaz ere, euskaratik haratago ere bai, interesgarria dela, zen ez dugu izaten ere olako espazioa onditzik, ez? Jende ezberdinarekin modu goxo batean solasteko gai ezberdinez, ez dakit, aldi berean, niri adibidez, irakurtzen dut eta ez dakit, animatzen dit hortan parte hartzera. Horregatik diogu ez bakarrik ikasleentzako ekimen bat dela, baizik eta edozeinentzat aproposa izan aldela. Bazen, euskaraz aritzera, jendea ezagutzera. Gainera geltoki bezalako toki eder batean, hori ere ezagutzea ongi etortzen dela. Bai, eta oso zentrikoa, iristeko erraxa, bai. Gero, erran beharra dago, doakoa dela eta edozeinek izena ematen aldun, noski doainik. Bukaeran hori zozketak izango ditugula, aurten berrikuntza edo bada jende ezagunen bat parte hartuko duela, ez dugu momentuz izenik esan nahi, baina animatu ditugu Iruñerriko euskalgintzan edo aritzen den jendea etortzera eta berretsi gute etorriko direla batzuk. Ez dute akituko denek mai batean, ez. Karo, hor, hautaketa horretan eta ere bazen, pixka ez zaila, ez? Jende gazteak ezagutzen ditu agian batzuk, ez? Jende helduago beste batzuk, eta egin dugu nahiko orekatu hori, ez? Eta hori aurtengo berrikuntza da, joan den urtean ez zen egin, eta nolabait aurten ikusten dugu oraindik ere hobeki ateratzeko aukera gehiago, behintzat bada, espero ezagun bai. Ganden urtean ere hortzegunakin nintzen? Bai. Eta gero jendeagan izin zen, pentsatu dut hortik atera eta... Segurazki bai, segurenik. Polita abiez, batzuek, oin batek galdetu du, abiez, ea gero partartzaien telefono trukeren bat egiterik dagoen, oso ekimen polita izan zelako eta aukera izan zuelako jendea ezagutzeko eta hori igual, haien kabuz errepikatzeko edo bintzat elkartzeko. Adibidez, hori eman badu ere, ondo. Euskal Tinder moduko bat ere bai, ez? Izaten alda, no? Igual, hirugarren edizioa. Mintzodromotik Euskal Tinder. Por cierto, ez dizuet galdetu oraindik, ez dakit badakizuen ideia hau nondik atera zen, ez dakit noren burutik edo inteligentzia kolektibotatik? Hau... Erkidegoan egin izan. Bai, eta AEKan ere askotan egin izan dugu, baina gure ikasleekin eta erkidegoan adibidez, bai, egin izan dira mintzodromoak, berbodromoak eta orduan. Igual hemen lehendabiziko aldia da hain tamaina honetan egiten dena, baina ekimena berez berria, esango nuke ez dela okartu dugu eta... Bai, ez, formatua. Solaskilanekin ere badu gainera, ez, antzekotasun bat, hortxe bertze formulekin. Martxoaren 23an erraten genuen, geltokin atxaldeko 6:30, 6ak eta 20 aldera horregotea hobe eta izen ematea, martxoaren 17ra arte, hemen txena erraten zuten deialdi hori, gonbitea ikasle guztiei parte hartzera eta ikasleak ez direnei ere bai, izateko abagune goxo bat tartarrean aritzeko. Hori, erraten genuen, mintzodromoaren 2. edizioa eta horretaz pixka solasteko, Ainhoa Madariaga, Zubiarte Euskaltegi Publikotik eta Erik Bergantza, Iruñerriko AEKatik, beraz, eskertzea bertzerik, Ainhoa mila esker onditz. Bai, zuri. Eta Erik ere, mila esker onditz. Zuri. Ikus ditzagun ere Iruñerriko udaletako albisteak. Iruñean, udal zentro komunitarioek irisgarritasuna hobetzen dute, beren aretoen erabilgarritasuna online kontsultatzeko aukera emanez. Taldeek, elkarteek eta erakundek erreserba egin aurretik jakin dezakete zer espazio izan ditzaketen beren jardueretarako. Baitere, Labriteko ardatz iraunkorra, 1,2 kilometroko bidegorria, ostegun eguerditik aitzinera egonen da martxan. Bizikleta azpiegitura honek Txantrea auzoa hiriaren erdigunearekin lotzeko aukera ematen du eta 1,19 milioiko aurrekontua izan du.
Iruñean baitere egindako bilera eta kongresuetan parte hartu zutenek 14,7 milioi euroko eragin ekonomikoa izan zuten iaz Nafarroan. Biltzar, konbentzio, jardunaldi eta azoka profesionaletara joan zirenek 8,3 milioi gastatu zituzten ostatuetan, gastronomian, erosketetan edota garraioan. Eta azkenik, etilometria positiboak izan dira joan den otsailean egindako bide segurtasunaren aurkako delituen 72%. Udaltzaingoak 29 delitu eta 77 arau hauste administratibo erregistratu zituen Iruñean otsailean. Atzo, martxoak 8 emakumeen nazioarteko eguna, edo emakume langileen nazioarteko eguna, hori, bakoitzaren sentsibilitate politikoaren araberako hautua. Egun hori baliatu zen, nola ez, emakumeen egoeraz berri emateko, azaleratzeko, erakusteko, egoera invisibilizatu hori, zaintza erdigunean jarri nahi izan zuten, eta, gizarte zibileko herri mugimenduko kide eta talde ezberdinek ere egun hori baliatzen dute emakumeen egoera aspektu ezberdinetatik begiratzeko, ez bakarrik demagun violentzia zuzen hori, baizik eta ez dakit, klimak nola eragiten aldiren emakumei eta bestelako aferak. Gaurkoan pixket olako bertze kontu bat hartuko dugu eta kasu honetan emakume presoen inguruan zerbait solastuko gara. Izan ere, sareko kideek komunikatu bat atera zuten atzo, nolabait ere azaleratuz erakutsiz emakume presoen egoera zein den. Eta horretaz solasteko, sareko kide den Naikari Iturberekin egonen gara gaur. Beraz, arratsaldeon Naikari eta mil esker gurean egoteagatik. Arratsaldeon, mil esker zuei gonbitagatik. Naikari, atzoko mobilizazioetan parte hartzeko aukerarik izan zenuen? Bai, izan nuen. Urtero bezala zita ongi markatua izaten den nik ere, martxoaren 8an. Kaleetan beraz atera zineten, ezagit sareko kideek ezagit deialdi propiorik zenuten, bloke propiorik edo nolabait ere modu bateratuan atera zineten atzoko egunean? Normalean, martxoaren 8a talde feministen deialdietara batzen gea eta aprobetxatze ditugu beste egun batzuk agian gure aldarriak gehiago landuko dituzten deialdi horiek sortzeko. Kasu Iruñean martxoaren 7an egin genuena emakume presoen inguruan. Baina martxoaren 8an gehien bat gu ere talde feministek egiten dituzten deialdi horietara batzen gara, gure aldarria ere eskuartean dakagula noski. Kasu honetan erraten genuen Naikari zuek ere bertze enfoke batetik begiratu duzuela hau, emakume presoen egoera azaleratuz. Ez dakite, zakontatzen aldi guzu horretaz zergatik hartu zenuten autu hori, horren inguruan hitz egiteko. Egia da ia urtero, data hauek gerturatzen direnean azaleratzen saiatzen gehala. Urte guztian zean, salbuespen legedia azaleratzen saiatzean bezala, emakumezko presoek nola ez, oraindik ere jasan beharreko espetxe politika krudelxiagoa izaten dela, gizonezkoena baino, izatez emakume izate hutsagatik. Dakigun bezala ere, azkenean espetxeak bizi dugun sistema kapitalista eta patriarkalaren erakusle krudelenetakoak dira, eta ez da eszepzio bat. Emakumezkoek ere kondenak zorrotz eta krudelagoak pairatu izatea. Eta, euskal preso emakumezkoen kasuan ere, urrunketak eragin oso berezia izan zuen beraiengan, ze oso bakartuak eta aislamentu erabatekoan egon izan dira. Zenbait urte luzez bakartuak, azkenean gutxiago dira, espetxeak ere askoz gutxiago dira emakumezkoentzat prestatuak daudenak, eta sakabanaketak ondorio lazgarriagoak utzi ditu emakumezko presoengan. Zenbat emakumezko euskal preso daude kartzeletan momentu honetan? Gaur-gaurkoz 26 izango liake.
Hauetatik 4 geldituko lirateke Euskal Herriko espetxeetatik kanpo, 2 Espainian eta beste 2 Frantziar estatuan. Aipatu hori, lehen esan dudan bezala, urrunketak ere baduela bere eragin zuzen bat, eta Frantziar estatuan dauden 2 euskal emakume presoak, oraindik ere 856 kilometrotara daude, ez Frantziar estatuak ez daukalako gertuko espetxerik emakumezkoentzat prestatua. Beraz, kondenatuak daude 856 kilometrotarako espetxe batean egotea, ron daude 2 euskal preso emakumeak, eta oraindik ere azkenean baitan nabaritzea, ez? Emakumezko preso izateagatik ere dauden zailtasunak. Beste euskal preso guztiak Lanemesanen elkartzen diren bezala hauek asko zurrunduago gelditzen dira. Baina orokorrean gehiengoa ja Euskal Herriko espetxeetan dago, eta horrek ere argi utzi duenez, hobekuntza bat ekarri du elkartze edo aislamentu zurrun horiek behintzat amaitzearren. Aipatzen genuen, emakumeek handitzetan zapalkuntza bikoitzak, hirukoitzak ere pairatzen dituztela, kasu honetan erraten zenuen euskal emakumezko presoek zailtasun oraindik ere gehiago izaten dituztela. Zagit pixkat hontaz kontatzen aldi guzun, hau da, zer da, ez? Nola eragiten die, nola baitere emakume preso izateak beren eguneroko horretan? Bai, nik igual euskal emakume presoek igual laukoitza izango lukete, salbuespen egoera batean ere bizi dutelako bere espetxealdia, ez? Argi dago emakumezko izateagatik beti kondenak askoz zurrunagoak izaten direla, zigor soziala jasateaz gain, pertsonala ere jasaten da, emakumezko txarra edo ama diren presoak izan eta ama diren kasuetan ere ama txarraren papera edo, ez? Hartzen dutenen itxura hori emate horrek, zigor pertsonal bat ere eragiten du, penala noski, zigor penal bat bizitzen ari zarelako, baina baita ere gizonezkoentzat prestatuta dauden espetxeetan bete beharko duzulako zuri ezarri dizuten zigor hori, eta nola ez euskal preso guztiei eragiten dien salbuespenezko neurri guztiak. Orain arte, urte guztian zarrazabaletzen saiatzeanak, izan gaixo larriek jasaten dituzten hartatze gutxituak, beraien ibilbidean, ez, etxerako ibilbidean eman beharreko pausuetan dauzkaten oztopoak, gradu progresioan aurrera egin ahal izateko, eta etxeratze bidea legeak dioen bidetik eman ahal izateko, zigor batuketa, biziarteko zigorrak, euskal presoei oroki ezartzen zaizkien salbuespen neurri horiek ere, beraiek ere pairatzen dituztelako, beraz, nik uste laukoitza litzakela, bai zigor soziala, pertsonala, gehi penala, gehi salbuespen neurri horiek ezarri behar izatea euskal preso izanagatik soilik. Aipatzen zenuen, ikari bizut gauza interesgarri bat, eta erraten zenuen, ez dela berdina, gizon kartzelean egondako gizon bat izatea edo emakume preso bat izatea, ez? Erran nahi dut, beti badu estigma bat, ez? Inoiz ez zara kartzeletik guzti izateratzen erraten dute, baino, karo, seguraski ez berdina, ez? Aipatzen zenuen aski nik uste adierazgarria, ama bat preso egon dena, ostras, horrek seguraski badu, ez? Begirada aski epai handi bat bere gainean. Bai, eta nik ustete baita emakumeengan historia guztian zehar, ez? Erabili diala espetxeak emakumeak zuzentzeko, ez? Eta gizartean hartu behar duten lekua ondo ikas dezaten. Lehen ere, tailerretan, jazteko eran, sexualitatea bizitzeko moduan, ez? Osea, espetxeak emakumeekiko beti erabili izan du dira berrezteko gune gisa. Eta kondena bat betetzeko gune duten bezala, ez, gizonezkoek, emakumezkoek korrekzional edo berrezteko espazio bat bezala sortu ziala dirudi, eta argi dago horrek baita, eragin zuzena dakala, emakume batek duen kondena betetzeko duen zailtasun horri deitzen zaion berrezte hori, ez, zu deusestu eta berreztu behar hori, ez, zu sistema hontan benetazko emakume eta izan barreko emakumea izan zaitezen.
Ez dakit bertzetik ere bai, bertzelako nola erran, egunerokotasuneko, ez dakit ez, matxismoak pairatuko dituzten ere kartzela barnean, pentsatzen dut, ez dute ezagutzen gai, orduan ez dakit funtzionarioak horregoten direnak, ez, poliziak izaten diren gizonezkoak edo izaten diren emakumezkoak, baina, bueno, pentsatzen dut hori ere bai, karo, kartzela izan da, eremu bat invisibilizatua ez dagoena, ez da publiko, ez da ikusgarria, klaro, horrelako kontu patriarkalak, seguraski ere oraindik gehiago, ez, pairatuko dituztela. Bai, argi dago espetxea azkenean bizi duzun gizartearen islada krudelenetakoa da, eta gizartea patriarkala eta matxista balin bada, hori irukoiztu daiteke espetxe batean dauden jarreretan. Eta egunerokotasunean ziur gisa horretako kasuak eman izan direla, eta, bueno, era guztietako bortxak jasan behar izan dituztela, atxiloketa kasuetatik eta entzun izan ditugun tortura kasu horietatik hasita, espetxean ere egunerokotasunean jasan ditzazkezun egunerokotasuneko kondukta patriarkal eta matxistaz oinarritua izango dela pentsatzen dut, azkenean islada zuzen bat delako kartzela bizi dugun gizarte honekiko. Eta, bueno, ez dakit, parekoan jarrita, guztiok ezagutzen dugu zer den kalea, gure gizarteak ere ze oinarri matxista dituen gaur-gaurkoz oraindik ere, kartzela ez da txanponaren beste alde bat. Ekari, platzen zenuen, lehenago erraten zenean kameratik kanpo, sarekoek egintzen dutela, hausnarketa bat duela zenbait urte, baita ere, zaintzaren kontua pixkat aztertuz euskal presoen kontu honekin, ez? Eta, bueno, uste dute ongi dagoela honetaz solasten, zuzen ere, atzoko egunean mugimendu feministak zaintzen kontua erdigunean jarri zuela. Bai, urteak dira ere, talde feministek, ez? Zaintza erdigunean jartzearen autua egin zutela, eta hortik tiraka konturatu ginen urrunketak ez, urrunketaren 34 urte iraun dituen fase gogor hortan etzelako erresa, guzti hori kudeatu behar izatea, ez ekonomikoki, ez antolamentu aldetik, kilometro asko egin beharrekoak ziren, jende asko antolatu beharra, eta bueno, zaintza lan hori hartzen zutenak normalean emakumezko senideak izaten zirela konturatu ginen, eta hortik tiraka dokumentutxo batzuk edo bideo motx batzuk sortu genitun boltxapete kontu izena dunak, azkenean ere presoari paketeak emateko garaian ez, zu poltsa bat ematen diozu bi astez behin, edo espetxe bakoitzak du bere funtzionamentua, baina, paketeak prestatzeko momentuan ere, poltsa hori prestatzeko momentuan ere, normalean emakumezko senideak prestatzen zion. Emakumezko senide hori kezkatzen zen, zein jungo zen, bisitara nola jungo zen, mirantxineko furgonetan lekua izango ote zuen, edo azkenean kontu asko lotu behar izaten zian, eta konturatu ginen, sistemak ala bultzatuta, eta egunerokotasunean kanpoan gertatzen den bezala zaintza lan horiek emakumezko senide ekartzen zituztela. Orduan, sortu genituen halako bideo edo testigantza motx batzuk, non senide hauek, beraien esperientzia kontatzen zuten, baina ja barrutik, esaten, nik hau, nahi dudalako egiten dut, baina karga oso potolo bat suposatzen dit zaintza honek, eta erresagoa litzake guztia ez, denon artean egingo bagenu, eta ez emakumezko izateagatik naturalki nik hartu behar izan dudan papera hau ez, denak hartuko bagenu. Eta oso kuriosoa da, ze azkenean egintzat emate ditugu paper horiek ez, beraiek hartu behar dituztela edo zituztela, eta agian igual horri buelta bat ematea dagokigu guri ere, orokorrean zaintzaren ikuspegitik ere, buelta bat ematea dagokigun bezala. Eta gainera, iduritzen zaite, zaintzen kontuan ikusten dena da, ez da bakarrik nor sartzen dituen ordu gehiago, ez? Poltsa bera prestatzen, ez? Baizik eta nor dagoen kezkatua, ez? Nor hartzen du nolabait ere bere sorbaldetan kontuaren ardura emozional hori eta kezka, ez? Nor dago buruari bueltak ematen, aipatzen zenuena, ez? Kotxea ez dakit antolatu dugun, ordutegia deitu, ez?
ere da hori, ez? Kezka, nolabait ere, kezka hori nork hartzen duen, eta kasu honetan, emakumeek sistematikoki aixe gehiago, ez da? Bai, orokorrean azkenean naturalki ez, igual ateratzen tan zerbait da, baina bai karga emozional potente bat suposatzen dula, dei baten zai egon behar izatea, guztia antolatzeko, eta horrek ez du esan nahi ere oso sare potolo bat zeola urrunketa hau jasangarriago egitea lortu duena. Osea, horratzean ere lanketa handi bat egon da, eta gizartearen zati handi batek ere esku bat bota du urrunketa hau eramangarriagoa izan dadin, baina noski karga potoloena zaintza presoarekiko harreman zuzenaren zaintza horretan, emakumezkoek hartu zutela, eta nik uste hori ere gizarteratzeko kontu bat ere badela, eta balioan jartzekoa ere, eta justu urrunketaren atarian gauden honetan ere, balioan jarri, pertsona horiek, emakumezko horiek, atzetik edo isilpean egindako lan guzti hori eskertzeko. Nahikari bertze kontu bat baita ere, orain berrietan duela gutxi atera da, ez? Eta oihartzun handia izan du torturen kasuen inguruko azterketak, ez? 1960tik 5.377 kasu identifikatu dituztela tortura kasuak, eta honek baita ere badu, ez? Aldagai hori. Nolabait ere genero aldagai hori, ez digu ematen gaurkoan gehiegi sakontzeko, baina uste dut merezi duela hitz pare bat erratea hortaz, adibidez torturen kasuan, claro, emakumeek jasaten dituztenak, badutela, ez, zapalkuntza bikoitz hori dela bortxaketarengatik, dela irainengatik, ezta? Bai, testigantza izugarria daude, jasandako torturen inguruan, eta bada hor dokumental bat ere, bi arnaz, lehen urtean, eta emititzen hasi ziela, eta bertan, bai Nekane Etxapartegik ere bere testigantza aipatzen du, eta egia da ere bai, oso testigantza gogorrak diala, baina nik uste ere egin beharreko lan bat badela, gertatu den guztia gizartera bota behar balin badugu, eta testigantza guztiak ere balioan jarri behar balin badia. Egia da, igual beste programa bateak emango ligukela gai honek, baina bai, emakumezkoen testigantzak oso gogorrak dira torturei eutxiko bagenie, eta bertan baita hori bortxa, emakumezkoaren, ez? Matxismo horrek duen kolpe gogor hori ere asko erabiltzen da kasu hauetan, eta bai, gogor xamarrak gelditzen zaizkigu gisa hortako testigantzak. Generoak nola baldintzatzen duen bizitako aspektu guztiak, baita ere kasu honetan preso izatea bera edo nola baita ere bakutzen autu politikoetan eta horren inguruko errepresioetan, nola baita ere dagoen konponente berezi hori, ez? Nahikari, bukatzen joateko, ez dakit aldarrikapenen bat edo zehazki atera duzuen komunikatu honetan, baita ere galdetu nahi nizun, bertze aldetik, nola baita ere egoera gogor hori dagoela batez ere Euskal Herritik kanpo dauden zenbait presorentzat, baino aldi berean, baita ere berri honak, ez? Azken urteetan, sareko kideek pentsatzen dut estimatuko duzuela, hurbilpen egoera hori eman dela. Bai, mapa erabat aldatu da azken bi urteotan, eta hori balioan jartzea bai ala bai egin beharreko zerbait da. Orain dela bi urte ia 80% Espainiar eta Frantziar espetxetan zeuden, eta gaurkoz 7 euskal preso gelituko lirake Espainiar espetxetan, eta urrunketaren fase horren atarian edo amairaren atarian egongo ginakela esango genuke. Argi dago ere, guk beti aldarrikatu ditugun beste zenbait aldarri, preso gaixoena, adinduena, eta bai salbuespen lege horiek, ez, zigor batuketa, eta 7/2003 biziarteko zigorra, eta oraindik oztopo bihurtu direla, edo jarraitzen dutela izaten,
baina bai topatu garela beste pareta batekin, eta hori da gradu progresioetan aurrera egin alez izate hori ez, oztopo hori, eta beti bezala Audientzia Nazionalak ere ematen dituen atzera pausoekin aurkitu behar izateak. Urrunketa amaitzeak pauso izugarria eman dugula argi da, baina 34 urteren ostean ere agian berandu datorren zerbait da. Balioan jartza dagokigu eta egia da guztien egoera ere asko baretu dela eta lasaitu dela eta askoz hobekiago daudela gertuago egoteagatik, baina beste zenbait salbuespen egoerekin amaitzen ez dugun bitartean egia da zaila izango dela, ez? Hemen elkar bizitza, bakea eta konponbide baten pean aurrera egin ahal izatea. Orduan horri dagokigula salbuespen legedi horiek bertan bera geratzeko pausoak ematea, bai talde politiko, sozial eta kaleko eragile guztiek bat egin da, eta alduten neurria behintzat euskal preso emakume zein euskal preso guztiek etxera bidea egin dezatela legeak dioen bidetik eta beraiek eman dituzten pauso guztiak ez, balioan jarriz eta legea arruntak esango luken bidea emateko aukera edukita. Baina horixe, ni behintzat azkeneko garaian behintzat gradu regresioen mamua askotan etorri zaigu eta hori egia dare bai karga emozional handia sortzen dula preso batekiko ere. Aurrera atzera egin dudan bide horrek ez du ezertarako balio, edo bai, guzti hori ere baita balioan jartza daukigula eta kaleak inoiz baino gehiago ere baita salbuespen neurri horien aurkako mugimenduan oinarritu behar gehala. Naikari, agintzeko, 26 euskal emakume preso hoientzako mezu bat zer erranen zenean? Hainbeste gauza, bakarra, esango banie. Bueno, ez dakit. Bandarik badu kanta bat oso polita, kantatu maitatu eta dantza ezin bada ez da gure iraultza, ekin diezaiogun berti iraultza egin dugun bideotik, eta etxeratze bidea ere alaxe egingo dugula. Naikari Iturbe, sareko kidea, aipatzen genuen moduan, M8aren harira, testu inguru horretan, egin duten hausnarketa emakume presoen inguruan, gai hori ere bai azaleratzeko. Naikari, eskerrik asko gurean egoteagatik. Ni eskertu bai. Dena gaurkoz hemen magazinean pintxopote on, hortzegun honetan, eta bihar hemen izanen gaituzue. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.